partetik gobernuan eta nire zuzendaritzan batez ere egiten ari garena da oso praktikoa. Gu gare OGP, Open Government Partnershipen barne, eta Euskadi bezala gu gare bai gobernua, bai 3 aldundiekin eta bai 3 hiriburuekin ere. Eta lan egiten ari gara ere civil society horrekin koordinatzeko eta koplangintza egiteko gure hurrengo plan batera. Gero ere ari gare lanian marco de medición de políticas públicas en colaboración o de la mano con rendición de cuentas, eta hori ere lehendakaritzakin ere ari gare lanean, eta hori izango da territorio guztira ere begira, ze azkenean aldundiekin eta hiriburuekin ere lantzen ari gare, eta 3. puntua da gure portalak, badare Euskadi mailan edo gobernu mailan posibilitatea civil society hori gobernuarekin hitz egiteko, eta hori berritu, berrikusi eta zehose berria sortu behar bada sortu, edo bestela bakarrik berritu edo hobetu. Niretzat 4 lerro, igual obserbazio hori aurrera eramatea, atzerrian zer gertatzen ari den, eta gero ere gure herrian zer gertatzen ari den ikusteko eta praktika onak ateatzeko. Gero ere beste proiektuak zelako ekarpenak egin daitezke hori aberastatzeko, demokrazia mailan, bai ebaluabilidadean, bai indikadore berriak edo berriak izan daitekeen posibilitate sortzeko. Gero hori praktiketara ateatzeko, eta zelan egiten dugu obserbazio hori bridge bat bezalakoa praktiketara ekartzeko, eta praktika horren resultados edo ekarpen horiek zelan ikusten dugu, berrikusten ditugu, eta teoriak ere gu sortzen ditugu, Osa, niretzat da hori, observar que hay fuera, evaluar dónde podemos incidir, generar prácticas, de esas prácticas evaluar y de esa evaluación y esos aprendizajes generar teorías que nos van a permitir volver a ser punta de lanza no solo en la observación, pero que igual la gente de fuera también nos observe a nosotros.